Salberdingo eremuan zer nolako banaketa egin daitekeen jakiteko udalak lehiaketa batera deialdia luzatu eta 5 proposamen jaso ditu. Orain, herritarrak proposamen hoien artean bat aukeratzeko ahalmena izango du. Orduan, orain geratzen zaiguna eta hurrengo pausua izango da, nola izango da hori zehaztea. Kualitatiboa izango da, metro karratu horiek nola banatzen diren, justu hor Salberdinen. Hori egiteko behar da plan berezi bat. Hori da, plan horrek diseinatuko du esparruak eta antolamenduak. Hori talde batek idatziko du eta talde hori kontratatzeko kontratazio prozesua hasi izan pasaden uztailean, urtengo uztailean, eta kontratatzeko plegu barruan sail bat zegoen, apartatu bat zegoen, puntu batzuk ematen ziren herritar partaidetzari. Eta kontua da 5 proposamen aurkeztu dira, kontratu hori esleitzeko, eta puntuaziotik zati bat erabakiko da herri partaidetzaren bidez. Aurkeztu diren proposamenak 5 dira, hemen ikusten direnak, aurkeztu dira izen batzukin, baina anonimo moduan, hau da, ez da jakiten zeinek aurkeztu du bakoitzak, eta horrezagatik izena jarri dute bakarrik identifikatzeko, baina jakin gabe nor da talde bakoitzak. Izenak dira hemen agertzen direnak, Ariak, Olatu Gainean, Pomponio Flato, Sine Nomine eta Eskapat. Eta herritar partaidetzako puntuazioa emateko irekiko dugu datorren astean alde batetik erakusketa bat, panel hauetan donor etorri daiteke hemen Zarauzlurreko lokaletara ikustera, eta bakoitza ikusiko du zein gustatzen zaion gehien, eta nahi badu aukera izango du bozkatzeko. Bozkatzeko erabiliko dugu bozketa elektroniko sistema bat, eta hortan parte hartu dezakete Zarauzko bizilagun guztiak 18tik, 18 baino zaharrago. Padroia hartzeko bakarrik izango dira 18 urte zituenak abuztuaren 31-an, abuztuaren 31 arte, porque bestela ezin genuen datuak kargatu. Denak dira 18.000 pertsona, eta pleguetan agertzen da minimo bat bozkazio edo botazio hori balio duna izateko. Minimoa da gutxieneko 2 horiek izango dira 375 pertsona. Orduan, kopuru horretara llegatzen ez bada, puntuazio hori ez da lortuko. Eta hori baino kopuru hori baino gehiago bozka lortzen badira, orduan gero ikusiko da zein da proposamen bozkatuena, eta horren arabera bozkatuenak eramango du 10 puntu, eta bigarrena egingo da proporzio bat, eta eramango du hainbeste puntu, segun zenbat bozka lortu duen bakoitza. Bozketa prozesua izango da hemen, Zarauzlurren ere, orduan jende etorri daiteke ona proposamenak ikustera, eta gero nahi badu bozkatzera. Prozesua izango da datorren astean, astegun guztietan, astelehenetik ostiralera, goizez eta arratsaldez. Goizez 10-etatik ordu bitara, eta arratsaldez 5-etatik 8-ra. Eta, ekarri behar dute identifikazio bat, dokumenturen bat argazkiarekin. Eta, aipatu behar dugu, bozkatzeko erabiliko dugun programa Donostiko udalak utzi digu. Beraiek bere garaian erabili zuten hor Gros Kataluniako plazan prozesu antzeko bat egin zuten, hor zeuden 3 proposamen Plaza Katalunia antolatzeko, eta prozesu bera ireki zuten. Eta, programa eskatu diogu eta utzi digute. Eskertu behar dugu Donostiko udalari. Behin ja prozesua amaitu eta gero, egingo dugu boto kontaketa eta emaitzak emango publiko egingo dugu. Eta, boto kontaketa ere publiko izango da, baina oso azkarra izango da, porque da bakarrik programa emango du emaitzak.
Eta, bueno, animatu nahi dugu, interesa duten zarauztar guztioi parte hartzeko, proposamenak ezagutzeko eta nahi badute bere iritzia ematera, baita, hona etortzeko. Lehen bizi esan behar den gauza da, hauek diala proposamen batzuk. Eta proposamen bezala ez dirala definitiboa, osea, jendia honean etortzen denean ez dezala pentsa, hau boskatzen badet edo bestea boskatzen badet, hau horrela izango da, ez da deia detailetara joan, ez? Ikus dezala, hau, bost proposamen, ideia proposamen bezala, eta, egingo duguna da, boskatu, ze gildotik anjungo geran. Baina, horraino, ez da arago pentsatu behar, ez da detailetan sartu behar, ez? Eta, hola, bostak, goitik azaletik ikusita, ikusten da, maila handiko bost proposamen presentatu diala, eta bost horietatik ikusten daia bi kontzeptu batez ere manejatu dituztela. Batzuek jundira ideia klasikoago batera, etxalde forman antolatzera lurra, eta beste batzuk bloke aislatu eran, ez? Batzuk esango dute, etxaldeen esan detenian klasikoagoa dela, ez dut esan nahi klasikoagoa, ez dut despektibo eran esan nahi, baizik eta azken urteetan erabilidan eran antolatu dute ordenazioa etxalderan, eta bestiak dira pixka bat 20. siglo hasierara, 20. mende hasierara hasieran pixka planteatzen hasi zian ideietara jo dutela.